Ona, bero bizka bau baino, preskatzu bide bada omen sardo eharra egaten ari eta. Giroa eharra, olakotan ondo biltzeiago, lanen da gaizki. Esan bazeu laneako inoretza etorriko baino, honeako bai. Ondo, oso giro ona eta zahardo hobea. Netzak oso ona, oso ona. Zahardo oso ona eta txistorrare baita. Dena ona, netzako, edo hau. Zer dudan sentitzen, esan nahi dizut baina, enaiz atrebitzen. Probatu ditut hiru zahardo klase, eta oso onak denak. Labos bat. Dena onata egoain. Zenbat denak, eta guai azken egon gehatu nahiz, dena probatu itxeu eta hobenen gehatu beha, bertan? Hobena hau, euskitza. Beroa dau eta ean inberra dau. Denak, biharren txanda hori zen bidea estea eta ja urtero dutze gaina urtero. Ni hemen gertuko nahiz ez da baina oso ondo pasetan imitzen. Ostiral honetan bai, hausartan izango naiz, dendena kontatu bai. Bate gore bai, gaur bazkaldu barrik ez dau. Gaur Andre guztu gertuko, bazkaldu barrik ez. Sardinen aigua eta txoizo nahikoa arribu eta handaian ondoin da garen. Pintxo, txorizonak eta gero sardinek, oso ondo prestatuta. Festetan gauez ezke bitze eunez, ja sartzen nahi geha eta eunez, gauez gaztentzako. Guk sardoa eta pixa janda. Bueno, ni abitxaidain sardutan hau eta eunez, eta gauen retiraga. Handaian da dantza bizkat.